Breakdansa, aurtengo Olimpiar Jokoetako kirol berria da. Bi dantzariren arteko batailak izango dira, bata bestearen kontra. Bi boys eta bi girls deitzen zaie. DJ batek jarriko du musika eta haiek dantza egin beharko dute. Hori bai, aurrez ez dakite zein izango den kantua. Horrela sortu zen breakdansa hip-hop kulturaren barruan DJ-ei estuki lotua. Izan ere, kantuaren geldialdi edo break instrumentaletan mugimenduak egiten dituzte dantzariek, hortik datorri zena. 1970-ko hamarkadan sortu zen Estatu Batuetan, New Yorkeko Bronx eta Brooklyn auzoetako komunitate afroamerikarren festetan. DJ-ek jartzen zuten musika. Cook Herc izeneko DJ-ak ikusi zuen kantu baten breakean, hau da, ahotsik ez zegoenean eta soilik perkusio entzuten zenean, dantzariek izugarrizko mugimenduak egiten zituztela. Horregatik, Cool Herc disko berdinaren bi kopia jartzen hasi zen break horiek luzatzeko. Horrela, dantzariek tarte handiagoa zuten beren mugimenduak erakusteko. Horrela, sortu omen zen disiplina. Dantza urbanoa da beraz, kalekoa. Horregatik, Olimpiar Jokoetan ere kalean izango da breakdance lehiaketa. Abuztuaren 9-an eta 10-an zehazki, Concorde plazan.